Bai, Mikel, aurkezpenean izan da bezala, pisto egingo duzu, ezta? Momentuan ditugun barazkiekin. Bai. Hori da. Osagaiak izango dizkizuet. Idiazabal gazta kehetua, intxaurrak, esne gaina, piper berdea, tipula, paratxuria, kuiatxoa, tomateak eta piper gorria. Osagaiak esan ditut eta prest, azteko. Bueno, hasiko gara. Bai. Lehenengo, pistoarekin hasiko gara. Barazkiak, txiki zatitu behar dira. Hori da. Nik lagunduko dizut piper berdiarekin. Hori da. Bueno, barazki hauek guri baserrietatik ekartzen dizkigute. Inguruko baserrietatik? Inguruko bai. Eta, bueno, eskerrak eman, Iruneri, Eneritzeri eta Milari. Beira, hori. 3 baserri, ezta? Bai. Ingurukoak, eta bertatik bertan, barazkiak prest dituenean, ilo eta listo hornitzaile. Zatiak ze iruditzen, txikilegi o nola? Ondo. Ondo, bale, ba. Zuek zaudete punto batean, gertu, kostatikan, ez? Eta ego baitare, menditikan, bertatik bertan, hori da, dena gertu. Kanpoan, jatetxe kanpoan, daukazue zelaia. Bai. Bertan lasai, nahi izanezkeo zerbait jan, mailak ere bai. Eguneko menu ematen duzu, baina baitaren nahi izanezko bokadiluak eta hola jan, ogitartekoak, bai. Later kombinatuak bai. Baitaren, hori da. Pizka batatzen dugu, eta tipulakin hasten gara. Kotxela gatzeko ere leku ona, bertatik berta. Bai, oso ona. Bertan utzi. Aizut autobusa ere gelditzen, benda? Bai, Ermutik etortzen den autobusa, eta daukazue parada. Ondarrura doa, eta bai, Durangotik etortzen dena. Hori da. Hondartzan izan, udaran, eta gero gorauntzian, birian gelditu, zerbait jan, indar berritu eta martxa gero etxea. Ondo. Autobusan parada eukitzea, geltoki eukitzea, ona, Bai. Zerratikan askotan ezaten da, kotxez jungo geha, eta iristen zaio hondartzara, eta aparkatzeko tokikan, ez? Ja. Eta autobusak bai udara eta bai neguan. Beti. Alkarrekin laugarrengo eguna ondo, ezta? Bai. Hori da. Oso gustora. Hori da. Eta oraindik biharko egunare badeu. Oantxe azigea, gaur 2 plater egingo ditugu, eta bihar beste 2. Guztira badakizu, azte guztian 10 plater egiten ditugula, 6 eginda dazkagu, nahi izanezko berriz ikusi, interneten daude, gure atarian. Klikatu eta berriz esplikatzen ditugu. Zuen nahi zuen, orduan. Hori da, listo ni piper berdia. Bai, bueno, bota berdia eta gorriza. Bale, Hori da. Bueno, eta hain kalabazina eta tomatea bebai, erdixa. Kuiatxoa. Euskaraz, bai, hori da. Bueno, kuiatxoa zatitxu. Aizu, zera tomatia azalak enduta o? Ez da behar. Ez da behar, bale, Eta haure berdin, ez da? Zati txikitan, ero... Erdixa, Erdiak nahiko. Bale, Hori da. Zu izatez Egibartarra. Bai. Abizena zan berrita... Barru eta beina. Hori da. Hortengo neguan, futbolien ondo, Bai. Hori da. Segertatzen den azkenian. Hori da. Bertan futbolista honak ere bai dituzu eta... Ondo. Ni ez naiz kasua, Zertzea? Que ni ez naiz kasua futbolista ona. Ez.
Ez, nahet ezan gaur egun Eibarrek duen ekipuan. Bai. Famosuak eta guapuak eta danetikan. Zati txikiak, ez da? Hola xen. Eta, berakatza. Bai. Orain egin dezu kartaren aldaketa, eta hau izango da kartako plater berri bat, ez da pistoa. Bueno, ya daramagu 2 hilabete ematen. 2 hilabete, ondo. Barrura tomatia baitaren? Listo? Bai. Vale. Dana barrura. Hori da. Duela urte bete hartzi zinan, trabakoa bekoan lanean, eta gustora, ez da? Ondo, hori da. Azte burutan lana egin behar, baina, bueno, joi gandarratzaldia jai, eta hori da, baina etxetik gertu, 10 minuta. Bai. Ondo. Listoa, barrura. Oin, gazta krema egingo dugu. Gazta krema egingo dugu, hau kontuz. Bai. Artu zapila. Hori da, bai. Bueno, lehenengo, esne gaina botatzen dugu. Eta gero. Bai. Idiazabal gazta botatzen diegu. Ketua, hori da. Bai, birrinduta. Arraspatuta, hori. Asko ez, sabore asko duelako. Hori da, gutxik indar asko ematen dio, ez da, sabore asko. Eta hori hori erreduzitzen jartzen dugu. Bai. Esketa horrela murriztuko deu, esne gaina eta gazta bakarrikan, ez da? Eta hori piperbeltza. Piperbeltzare bai, hori da. Eta gazta bai. Gazta gutxi, zen eta gazta jaz sabore asko moten dio. Xobe, hola xuntzi. Bai. Arki. Gero bai, intxaurrak zuritu behar dira. Eta bueno, hau gero azkenean jartzeko goian jartzeko da. Apaintzeko izango da? Apaintzeko. Bertara kremara ez dugu botako, ez da? Ez. Hori da, gero apaintzeko. Idiazabal gazta ketua, hori da. Aizpea gaztategia. Hori da. Badoa, hemen txen zuestitzen, hori ondo. Hori bai, krema pixkate beltzen. Eta bueno, Arki ba. Ja hau egina dau, oso erraza da. Oin bakarrik txupito batean jarriko dugu. Hori da. Eta jazta. Hori da. Bai. Nik ez dut ezagutzen Elia Arliaga da Aizpeako Eraztako etxeko Andria, eta etxe hontako irratian egunero goizeko 8etan eguraldia hitz egiten du berak. Hori da. Nik bera ez dut ezagutzen, baina entzuten diot. Ni ez bai. Kostaldean batzutan igual aizia ukitzen eta barrualdian ez, baina berak esaten du zer momentu horretan seguraldi egiten duen. Artista hitz egiten. Bai. Hemendikan gorantziak. Bai, bueno. Nengo, jarriko. Idiazabal krema. Hori da. Eta bueno, gero. Hori da, fondoan. Txupituan, klaro. Ni betzatu eta zira batean berrindu ingo zinula, baina ez hola xen ezati dozua jarri, eta jo, kutsarilekin. Hori da. Batzutan piztua erabili izan dugu osagai bezala, hornigai bezala. Baina gaur, basuan sartu, hola xen, okopatxuan, eta beira, txupito bat. Hemen kutsarilea, nahi bari mazu txikillo. Bai, jazta. Ondo? Bale. Ze polita,
Eta goian, intxaurra. Eska zatituta. Aurkezpenak zer nola aldatzen duen platera bea. Hori da. Hola xen, gaurko lehen da biziko platera, ezta? Bai. Pistoa, gazta kremarekin. Bagatoz. Tipula, piper gorria, piper berdea, kuiatxoa eta tomatea, lauki txikitan ebaki eta oliotan zueztitu. Esne gaina berotu, idiazabal gazta kehetua eta piper beltza gehitu eta murriztu. Kopatxoa bete, intxaur zatiak gainean ipini. Dastatzeko momentu iritsia, Mikel. Bai. Bueno, hola ez da horretu edo. Hauxe hartukat. Bitako bat, bila berdinak. Ez dut, dastatu bitartean, plater honek badu berezitasun bat. Eta zein da? Hau, normalian, kartara ade etortzen den jendeari, atratzen diogu, baskaldu aurre, apetitua zabaltzeko. Hori da, opari bezala, sarrera, ez da? Bai. Hori da, hau hartu ezkero, prest, beste gauza jateko, ez da? Bai. Sarrera epele-epelian gaina oso goxua. Ikusi zuen, pistoa, kremarekin, eta hola, prestatu ezkero, dotore, eta goxua.